Gabon guztioi, 4.113 tortura kasu jaso dituzte EHUk Eusko Jaurlaritzarentzat egin duen txostenean. Pako Etxeberria auzitegi medikua eta Laura Pego zuzenbidean doktorea izan dira ikerketa buruak, eta Espainiako poliziaren 1.786 tortura kasu, Guardia Zibilaren 1.785 eta Ertzaintzaren 326 jaso dituzte. Euskal Herrian torturak izan duen tamainari neurria jartzeaz gain, ikerketaren emaitzek agerian utzi dute torturaren inpunitatea. Aztertutako aldi osoan, alegia 1960tik 2013 bitartean, Auzitegi Gorenak 20 zigor-epai berretsi ditu torturengatik. Azkena, 1982an. 82tik auzitegiek ez dute zigorrik jarri, eta 1984 eta 1982 artean zigor bakarra jarri zuten. Ertzaintzak bestalde ez du zigorrik jaso. Txostenean nabarmendu dute torturak eta tratu txarrak jasan dituztenetatik 5% inguruk ondorio psikologikoak izan dituztela, eta honen bestez, Etxeberriak laguntza neurriak eskatu ditu hoientzat. Lehen erreakzioak ere izan ditu txostena publikatzeak. PSek adierazi du, ez duela bat egiten txostenak jasotzen duenarekin, eta Ertzaintzaren sindikatuak ekidistantzia leporatu dio Jaurlaritzari, txostenari sinesgarritasuna emateagatik. Eta Kataluniari ere adi-adi begira gaude aste honetan. Izan ere, ostegunean izango dira, Espainiako gobernuak 155. artikulua aplikatuta deitutako salbuespenezko hauteskundeak. Las elecciones del 21 de diciembre se van a celebrar con completa legalidad, legitimidad y libertad. Espainiako presidenteordeak senatuan egin duen agerraldi horren ondoren kritikak entzun behar izan ditu, besteak beste ERC eta Unidos Podemosenak. Y vaya farsa que nos cuentan cuando hablan de la separación de poderes. Sin separación de poderes no hay ley. Uriol Junqueras ERCko presidenteak Radio Kataluniari Estremerako espetxetik eskainetako elkarrizketan esan du, adostasun eta batasun handieneko gobernua osatzea espero duela. Espero que guanyem, espero poder venir, segur que serà així, a la sessió d'investidura, i escolti, espero que puguem formar govern. Estic segur que el formarem, estic segur que jo mateix, doncs, si així el Parlament ho decideix, doncs tindré l'oportunitat de presidir-lo i, escolti, sempre al servei de la gent, sempre al servei del país, des de tot arreu on siguem. I per tant, escolti, si és des del govern, doncs molt millor, perquè estic convençut que serem molt més útils. Salbuespenezko hauteskundei begira egiten ari diren kanpainaren egunak sakonago ere kontatuko dizkizuegu datozen egunetan, baina lehenago bestelako titularrik ere badaukagu gaurkoan eta segidan azalduko dizkizuegu. Baionan orientazio zentro deritzonean dauden 25 ieslarietatik 21 datozen egunetan Italiara mugituko dituzten arriskua dagoela jakinarazi du etorkinekin kolektiboak. Dublingo ituna jarraiki Europara sarbide izan duten herrira estradita litzakete, eta han bakarrik egin ahalko lukete asilo eskaera. Beste 4 ieslariek berriz Lapurdiko hiriburuan segitu ahalko dute. Gerraren negozioa eta lotxaren norma salatu ditu bestalde mugimendu feministak Bilboko portuan. Larunbatez protesta martxa egin dute Santurtzitik Bilboko porturaino. 21 manifestari portuko esira kateatu dira martxaren amaieran. Hain zuzen, Bilboko portutik Arabia Saudira bideratzen diren greba armen negozioa salatu dute, baita portuan 4 metroko garaierako horma bat eraikitzeko proiektua ere. Lotxaren norma izendatu dute. Erresuma Batura doazen ferrietan ezkutuan sartu nahi duten migrantei bidea mozteko asmoz eraikiko baitute. Bestalde, hondakinei buruzko parte hartze prozesua abiatu du Gurasos plataformak Gipuzkoan. Hitzartu izeneko prozesuak urtebete iraungo du eta demokrazia ordezkatzaileak bermatu ez duena lortu nahi dute horren bidez, eztabaida soziala sortzea hain justu. Hemendik aurrera ez dugu ezer egingo bakarrik. Gu elkar gizartearen barruan lan egiteko prest gaude. Beraz, hitzartu argi gelditu dadin, ez da Gurasosen ekimen bat, proposamena bat baizik. Gaur, hala ikusten baldin bazue, abiatuko dugu hitzartu gizartearen mugimendu berri bat. Hondakinen kudeaketaren inguruan hitz egiteko, foro ireki eta plurala izango da hitzartu, eta 3 helburu izango ditu. Herritarrei parte hartzeko aukera ematea, hondakinen kudeaketa plan berri bat idaztea 2017 eta 2030 aldirako, eta erakundeekin hitzarmen bat lortzea.
saiatuko dena egiten, ordezkaritza politikoak lortu ezin duena, edo lortu ez duena, eta da parte hartze bat bermatzea, herritarren parte hartzea bermatzea, hondakinen plan bat idaztea, eta batez ere gai honetan adostasun bat lortzea. Lander Martinez hautatu dute Podemos Euskadiren idazkari nagusi izateko, atzo Gasteizen abian jarritako herritar kontseilu autonomikoaren bidez. Bi barne adarretan bereiztuta dago orain alderdia, batetik orain artekoari jarraipena eman nahi diotenena, eta bestetik Euskal eremuan alderdi morea berrasmatzearen alde daudenena. Kontua kontu, idazkari nagusi hautatu berritan EH Bilduri eta PSEri eskua luzatu die Martinezek, eta esan du aurrerantzean Podemos Euskadik gizarte ofentsiba izateko borondatea duela erakundeetan. Euskal Herria Bildu eta Euskadiko Alderdi Sozialista. Ikusi behar dugu aurrean soziala jartzen duten edo lurraldetasuna jartzen duten. Ea beraien programetan hartutako konpromisoak aurretik jarriko dituzten, edo eskuinarekin dituzten itunak aurretik jarriko dituzten. Asteartetik okupatuta zegoen etxola bat hutsarazi du asteburuan Ertzaintzak EHUren Leioako kanpusean, segidan ondea makina batzuek suntsitu zuten. Eraikina gurutze gorriarena izandakoa da, baina urte asko zeramatzan hutsik. Unibertsitateak kudeatzen zuen. Hainbat ikaslek aste hasieran okupatu zuten, euren aldarrikapenetarako espazio gisa erabiltzeko asmoz, eta larun batean egotzi egin zituzten. 21.500 euroko isuna ezarri diete Loiolako herri-harresian parte hartutako bi laguni. Esteban Orbegozori eta Beñat Hatxi 21.500 euroko isuna ezarri diete erantzukizun zibil gisa 2014an Azpeitiko Loiola Basilika aurrean egindako herri-harresian parte hartzeagatik. Jacint Ramirez, Xavier Harina, Imanol Salinas, Sigarki Robles eta Irati Tobarren atxiloketa saiesteko osatu zen herri-harresiura eta ertzainek deuseztatu zuten kargaren ondorioz. Orbegozo zauritu ere egin zuten. Edonola ere, ertzainen aurka oldartu izanan leporatzen zieten Orbegozo eta Hatxi. Epaiketan frogatu zen ez zutela zerikusirik izan ertzain batek jasandako lesioarekin, baina epaiek ebatzi dute han egote hutsak ondorioen erantzule izatea dakarrela. Eleak Libre mugimendukoek asteburuan egindako salaketa agerraldian Eusko Jaurlaritzarengan jarri dute erantzukizuna. Zigor honen bitartez, Jaurlaritzak bere mendekua hartzen du. Mendekua herri-harresiek antolatu zituztenen kontra, mendekua herri-harresietan parte hartu zuten Euskal Herritarren kontra. Arrakastatsua izan da, asteburuan Atarrabian ospatutako Atortxurroken 21. edizioa. Larun batean, milaka lagun bildu ziren Euskal preso eta ieslarien etxeratzea aldarrikatzeko, eta euren senidei babesa eskaintzeko. Azkena izateko bokazioz antolatutako elkartasun jaialdi honetan, berriz ere salatu dute, oraindik 305 direla, sakabanatuta dauden Euskal preso politikoak eta familiek haiengana joateko egin behar duten distantzia 100.000 kilometrokoa dela guztira. Euskal Herriak badu bertsolari txapeldun berria datozen 4 urteetarako. Bigarren aldiz, Maialen Lujanbiok eskuratu du txapela. Atzokoan Barakaldoko Bek erakustatzokan jokatutako finalaren ondoren. Publikoarengana iristen asmatu zuen Lujanbiok. Bertso gogoangarriak usteaz gain, diskurtsiboki ere ekarpena eginda. Finalaren ondorengo balorazioan lanean aritu izanak eragindako nekea eta lan horren emaitzak utzitako poza nabarmendu zituen. Eta atera aldi bakoitzean zure onena utzi nahi dezu hau bezalako plaza batean. Orduan, sentitu naiz lanian lan eder batean. Lan eder bat egiten saiatzen, etengabe. Txapeldun izendatu nautenean, sentitu dut lan horren emaitza, lan horren saria, lan horren buelta, ez? Lujanbio ez da aurtengo Bekeko finaleko protagonista bakarra izan. Ari txapela jartzeko ardura zuen Sebastian Lizasok ere jaso du publikoaren eskerrona. Lizasok bertsolaritzak izan duen bilakaera nabarmendu du. Eta nik uste dut bertsolaritzak jakin duela gizarteak ematea aldatzen, eta horren lekuko da gaurko hemengo beteka da. Horren lekuko da jende gaztea etortzea entzutea, emakumeak etortzea entzutea, emakumea kantatzea, bertsolaritza ikeragarri aldatu da eta aldatu da onerako.
Bilakaera horren erakusle izan da, aurtengo txapelketan nabarmendu den bertsolari gazteen belaunaldia, naiz eta finaleko 8kotean ez den bere horretan islatu. Denborarekin ordea, finaleko oholtzan ere ikusiko dela lekukoaren belaunaldi aldaketa, uste dute Alaia Martinek eta Nerea Ibartzabalek. Badago egongo da, baina egoteko ere egon behar da egun batean eta momentu batean, eta zilegitasun ere denborak ematen du, denborarekin irabazten da, eta hori guztia hausnargai izan liteke, baina gehiago da langai, ez? Ia holandan, argi da hemen dago esan sortzirek merezimentu osoz heldu bizela, eta bai justo bertzotik bizitzen eta bertzua zentralidadea handixen mototzien pertsonak dizela euren bizitzan, orduan beti da gatxa relebo hori aldatzi, hori bagenkixen hasieratik, baina denpori badaukegu, lana ingo dugu, eta plaza txikixetatik jungo handixetara salto bitxen, badaukegu esperantzi eta izango da. Milaka herritar bildu dira asteburuan Iruñean euskarari babesa emateko. Kontseiluak deituta egin dute manifestazioa larun batez, bide eman euskarari berdintasunaren alde lelopean. Hezkuntzako zerrenda bakarra aldarrikatu dute, baita euskaldunonganako desberdinkeria salatu ere. Horrekin batera, Nafarroako parlamentuari abenduaren 21ean berdintasunaren aldeko erabakia hartzeko eskatu diote. Hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendari den Garbine Petriartik horren inguruko balorazioa egin du. Gertaera horien aurrean jendeak esan zuela edo atera zela kalera esatera. Ez, nahikoa da, bai? Behar dugu guk euskaldunok gure bidea egiteko aukerak gero eta zabalagoak izatea eta urratsak norabide horretan ematea.